Kaixo denei, nire izena Itxasore Iartza da, eta hezkuntza afektibo sexuala ikastarorako prestatu dudan proiektua aurkeztuko dizuet bideo honetan. DBH bateko balioetikoak ikasgaian aplikatzeko pentsatuta dago, eta izenburua nire gorputza eta sexualitatea da. Gaian murgildu baino lehen, argitu nahi dut nire abia puntua dela aniztasuna lantzea, ez dela arraroak kakotzen artean edo aztertuak diren hoiek babestea soilik, baizik eta gorputz bakoitza ezberdina dela eta denek onarpena merezi dutelako jarrera hartzea. Hainbat kompetentzia landuko ditugu, disiplinari dagokion sozial eta zibikoa eta zehar kompetentziei dagokionez elkarbizitzakoa eta norbera izaten ikastekoa. Hausnarketa kolektibo eta individualak bultzatuko ditugu, epairi gabeko espazioa sortzea albideratuko duen aurrentzako filosofiari helduz askotan. Lehenik eta behin, irakasleon prestakuntzari tarte bat ematea proposatzen dut. Formazioa badugu askoz hobeto kudeatu ahalko ditugulako, klasean landuko ditugun gaiak eta baita gertatu daitezkeen egoerak ere bai. Horretarako institutu bakoitzak eman dezakeen formazioaz eta materialez gain, ikasgaia emango dugun irakasleok elkarrekin hiru bideo hauek ikustea eta osnartzea proposatzen dut. Bartzelonako salon erotiko delakoan aurkeztu zen sin edukazion sexual bideoa, el sexo no es como lo pintan, TED Talk itzaldia, eta Jordi Eboleren la maleducación programa. Klasean egiteko 11 saio hartzen ditu proiektu honek, balioetikoak ikasgairako astean ordu batekoa ebaluazio oso bat litzatekena. Hasteko, irudi batzuk kliskagailu gisa aurkeztuko dizkiegu ikaslei hauen ezagutza maila neurritzeko. Hainbat galdera proposatu du dizkiegu. Ea pertsona guztiak sexualak garen, noiztik eta noiz arte, zer den neska izatea, zer den mutikoa izatea. Urrengo bi klaseetan gorputzaren ezagutzan sakonduko dugu aniztasuna existitzen dela ohar daitezen. Eta norberaren gorputzaren sentsazio gozuak antzemateko ariketak ere egingo ditugu masajeak eta besarkadak emateko dinamika batekin tabuak ikasleek izan ditzaketen tabuak identifikatzeko aukera izango dugularik. Generoa eta sexua kontzeptua argitzen saiatuko gara baliabide ezberdinak erabiliz horretarako. Estailasen hortzadar gara unitatea, queer komikiaren irudiren bat, lamenten pañales bideoa edo glaukomaren abesti famatua. Genero rolak identifikatzeko eta hien mentalitatea binarismotik aniztasunera zabaldezaten aukera emateaeko egingo ditugu saio hauek. Identitatea eta orientazio sexualaz hausnartzea eta biak ezberdintzea funtsezkoa da. Eta horretarako, Mikele Granderen itzaldiaz eta In a Heartbeat animazioaz balia gaitezke. Irakasleok familia aniztasuna gogoan izan behar dugu momentu oro, gure hizkuntza ere inklusiboa izan dadin saiatuz. DBH-ko lehenengo mailako neska askoren kezka bati egingo diogu aurre ere bai, hilerokoa. Senti dezaketen beldurrari aurre egiteko gaitasuna gara dezaten. Eta askoren kezka izatera pasatuko den maitasun erlazioen hausnarketarekin bukatuko dugu. Maitasun erromantikoaren arriskuak seinalatuz adi egoteko kapasak izan daitezen. Azkenengo saioan, ebaluazioa egingo genuke, 11 saioetan nola sentitu diren jakiteko. Eta horrela, irakasleok doikuntzak egiteko urrengo kurtsoari begira.